Zu lehendakaria bazeina Mintegi Andrea, zer egingo zenuke Espainiako Konstituzio Tribunalak esan duena, esan izanagatik? Ordainduko zenieke Euskal Autonomia Erkidegoko langile publikoei abenduko soldata, besteak beste esaten dut, dagoeneko jardunean dagoen gobernuak erabaki duelako, bueno, ez duela partekatzen konstituzionalaren erabaki hori, baina akatatu egingo duela. Ezke hori da kontua, ez? Begibiztean gelditu da beste behin eskuloturik gaudela, eskurik lotuta. Hau da, ez dagoela erabakitzerik, ez dagoela gauza arruntetan ere, zure langilei soldata emateko orduan zenbat, noiz, nola, ez dagoela erabakitzerik hemen. Orduan honek nabarmen usten du badala garaia, behingoz, beste bide batzuk hartzeko, ausardiaz jokatzeko, erabakitze eskubidean aurrera egiteko, eta hain zuzen ere legebiltzarrean horretaz hitz egin beharko da. Ze nik esango nuke, zure galderari zuzen erantzun da, kontraesanak agerian ipini behar direla. Eta guk baldin badaukagu, orain gure legeden arabera eta gure eskuduntzaren arabera hori egiterik aurrera egin behar dela. Eta ezin bada, orduan nabarmen utzi zergatik. Eta zerk eragozten digu hau eta horri buelta eman. Baina nabarmen usteaz gain ordainduko zenduke, edo etzen duke ordainduko. Gure legearen arabera gu daukagu eskumen hori egiteko, nik uste dut ordaindu berdela. Edozein kasutan, adibidez EH Bildu edo Bildun buru den udal batzutan ez ordaintzea erabaki da, Gipuzkoako Diputazioak oraindik ez du argi esan, horrek ez du sortzen nolabaiteko ziurgabetasun bat baita ere EH Bilduren inguruan egon liteken jendearen aldetik edo zuei bozka eman dizuenen aldetik edo jarrera tinko bakar bat ez egotearen inguruko nolabaiteko duda hori? Ez, hemen beriztu behar da egoera diferentea daukatela erakunde edo instituzio batzuek eta besteek. Hau da, batzuek badaukate ahalmena legeak egiteko. Eta orduan, Jaurlaritzaren kasuan, posible litzateke erabaki hori hartzea. Beste erakunde batzuk ez dira lege egileak. Eta beraz, are eta lotuago daude. Eta hain zuzen ere, hori ondo esplikatuta, beste behin jartzen da agerian, hain zuzen ere, eskuduntzak hartu behar direla, eta bestelako antolakuntza egin behar dugula estatuarekin, halako dependentzia edo menpekotasun hori ez eukitzeko. Baina kontraesana ez dago indar politiko batean, kontraesana dago egitura instituzionalean. Osa, egitura hori berori da aldatu behar dena. Eta hain zuzen ere, posibilitatzea hemengo erakundei, hemengo erabakiak muturrera eramateko aukera izatea, ez?